Haimutikoa, nora iritsi nahian otea bil, espabilatuko aiz bai. Horixe da iraganeko Asier pilotariari gustora esango niokena. Eta ez Asier ura saiatu ezelako, oso saiatua zen, beti izan naizela uste dut. Baina Asier karkuste zuen exitua edo zoriontasuna, sufrimendoren bidetik lortzea bazegoela. Eta uste zuen berak bakarrik lortuko zuela, inori laguntzarik eskatu gabe. Asier kark, zekiena baino gehiago zekiela uste zuen. Asier ark, zekiena baino gehiago pentsatzen zuen, gehiegi. Eta horixe da gaur egun nire formakuntza egitera hurbiltzen zaizkidan pertsonen gehiengoen egoera. Teoria badakitela, baina ez direla gai errealitatean aplikatzeko. Conocimiento no es sabiduría. Ezagutza ez da jakintza. Eta zein da ezberdintasuna? Zuk badakizu makarroiak prestatzen? Bai ezta? Nola egiten den jakitea ezagutza izatea da. Jakintza ekiteren bidez bakarrik lortzen da, makarroiak eginez. Beraz, zoriontsu izateko zer egin behar dugun, nik uste denok badakigula. Pentsamendu negatiboak zakarretara bota, kirola egin, garbi jan, naturarekin kontaktu eduki, ondo atxeden hartu, maitatu eta maitatu izaten utzi. Teoria badakigu, baina egiten duzu? Zoriontsu zara benetan? Edo zure egoak arrazoiak bilatzen ditu aipatu dituan ekintza horiek ezin dituzula egin sinisteko. Ez da egia, alduzu, nahi duzu, ala ez. Baina baliteke prioritatea beste gauza batzuei ematen aritzea. Benetan prioritatea handiago merezi dute beste gauzek? Zeren esperientziagatik esaten dizut, nik ere eskusa bilatzen dituen. Iraganeko Asier ura ezen zoriontsu eta kanpo itxura batera bere gustoko kirola egitetik bizi zen, privilegiatu bat nintzen. Zoriontasuna ez dizu ematen zer duzun edo zer ez, nola pentsatzen duzun eta nor zaren baizik. Hor dago gure zoriontasuna. Eta Asier kark sufritzen bazegoen ere, bera ondo zegoela esaten zuen. Denak bera ongi ikusten nahi zuelako. Asier ark uste zuen beldurrik ez zuela, nik esaten nuen, nik beldurrak, nik ez daukat beldurrik. Baina bestek zer esango, zer pentsatuko, beldura handiak dituen. Horregatik ez nintzen ausartzen kamera aurrean adibidez milaka pertsonei hitz egitera, eta area gutxiago gai polemikoetaz hitz egitera, edo kamera aurrean kamisetarik gabe ateratzea, edo bisera honekin ateratzea, ez nintzen ausartzen, nondik nola ba. Eta baliteke zuk ni kamiseta gabe ikusita edo bisera honekin ikusita pentsatzea. Haze flipatu pertsona hori, erakutsi nahian zebilek. Eta ni berriz nire barruan esanez, venga, egin behar diat, beldur bat gehiago hautsi behar diat. Izan ere, oso kurioso da, zeren zure egoaren iritziz, zu baino fisiko hobea duen pertsona bat ikusten baduzu, kritika bat sortzen zaizu barruan. Horrek du erakutsi nahia, arroa izango da. Baina, beste pertsona bat ikusten baduzu, kamisitari gabe ere bai, baina zure egoaren iritziz, zu baino itxura fisiko txarragoa baldin badu, bere baina hobea zarela sentitzen duzu. Eta pentsamendu da, tapatu hain motel, ez aldi lotxeik ematen. Oraindik eta horrela bizi gara, horrelako mundu egotiko batean non konparaketa konstantea, juizioa, kritika, errabia, zure barne lasaitasuna, zure buruak eragiten duen pentsamendu interpretazio batek lapurtzen dizu? Ai gaixoa. Zeren zuk zer horrek etiketa batzuk jartzen dizkiozu zeure buruari. Ni feminista naiz, edo ni ezkertiarra naiz, edo ni immigrazioaren aldekoa naiz. Nahi duzun etiketa. Auskalo, norekin konparatuta esaten ari zaren zu, ezkertiarra edo eskuindarra zarela. Auskalo, baina tira. Orduan, ni ezkertiarra naiz, eta hor noa lanera, nire 120 euro ordaindutako Salomonekin, eta beste 120 euro ordaindutako ternuako galtzekin, batzo Julian Jantziri konkisen ikusi nizkolako, eta gustatu zizkidan eta erosi egin dituen, eta horrek balio du. Eta orduan, lanera bidean, zebrabidean gurutzen zait persona bat, eta ikusten dut eskumuturrean Espainiako bandera duela. Eta ja nire buruak automatikoki kritika bat eta errabia bat sortarazten dit. Ja gaizki pentsatzen dut pertsona horretaz. Akabo zure barne lasaitasuna, akabo zure zoriontasuna. Eta hau esperientzia propioagatik kontatzen dizuet. Eta zer naiz bani, bestea baino hobea ezberdin pentsatzeagatik? Edo esaten naiz adibidez immigrazioaren alde nagoela, eta gizon horren atzetik koloredun pertsona bat gurutatzen da, eta nire buruen reakzioa da. Ai gaixoa, lanera joango da orain ere bai, eta kultura aniztasuna ekarri digu, eta sentitzen dut, lasaitasuna, maitasuna, baina nik sinisten badut immigrazio txarra dela. Eta pertsona berdina ikustetakoan orduan, sentitzen dudana da, hau ere etorri da, lanak entzera guri, baina nik sinisten badut, immigrazioa txarra dela. Nik zebrabide berdinan, pertsona berdina, zebrabidea gurutzatzen ikusitakoan, nire buruaren reakzioa ezberdina da guztiz. Hau ere etorri da, lanak entzera, hau ere lapurretan egitera etorriko duan, eta sentitzen dudana da zer da, errabia eta kulpabilitate sentsazioa. Mesedez, esnatu zaitez, errealitatea neutro da, pertsona berdina eri egarutzen, eta zuk bestetaz diozunak, gehiago diozutaz, errealitatean ikusten ari zarenez baino, errabia, kulpa, beldurra, zoriontasunen aurkako emozioak dira, eta kanpoko errealitatea
eramatea, zuk ezin duzu aldatu. Pertsona horrek Espainiako eskumuturreko eramatea doz, ez dago zure esku. Beste herrialdetako pertsonak gure Euskal Herri politonetara etortzea ez dago zure esku, zuk ezin duzu kontrolatu hori. Baina bai zure pentsamenduak eta zure emozioak, zure interpretatzeko modua, zure reakzionatzeko modua, hori kontrolatu dezaken bakarra bizitza honetan zu zara. Eta nahi baduzu ikasi egiten da. Egoak eragiten digun sufrimendutik atera nahi duenak badaki non dituen ateak zabalik. Zeren nik ikasi dut, zoriontasuna ez dagoela nire arrazoiak inposatzean. Zure arrazoiak, zure iraganean irakatsiak dira. Beste gauza bat irakatsi izan balizute zuri, beste modu batera pentsatuko zenuken eta beste arrazoiketa batzuk egingo zenituzken. Eta zuk ez duzu hautatu ez non jaio eta ez zein heziketa jaso. Dakigun bakarra da, 7.000 milioi pertsonetatik ez daudela bi iragan berdin duzen bi pertsona. Hortaz, gutako bakoitzak gure arrazoiak baditugu, eta nik uste badut, nik dudala arrazoia, nik dudala egia, gainerako 7.000 milioi izaten egin izena da, hau da horrela, niri kaso egin, sinistu idazue, zue guztiak oker zaudete. Mesedez, hain egotekoa zara, bestea ekibokatu dagoela esateko, bizitza honetan bi aukera bakarra dituzu, edo arrazoia izan, edo zoriontsu izan, bi batera ezinezkoa da, zeren lehenengoak denen aurkazoa zelako, eta bigarrenarekin denak onartzea suposatzen duelako. Nik nire arrazoia ditut, emaitza batzuk ematen dizkidatelako bizitzan, sortudan bizitza sortzeko. Baina ez dizket inori inposatu nahi. Nire bezeroi konpartitu egiten dizket. Nahi baduzue hartu eta nahi baduzu ez, konprobatu zuek eta gero zuek ikusi. Baina beti nago irekia beste arrazoiak entzuteko, beti ikasten baita zerbait. Eta uste dut hori egitea umilagoa dela nik dut arrazoia esatea baino. Zeren zoriontasuna aske sentitzen dago, zu zeu sentitzen, zoriontasuna eskertua sentitzen dago, gaixo ez egoteagatik, lasai bizi ahal izateagatik, mendira joan ahal izateagatik, itsasora, maite zaituzten pertsonak zutaz kezkatzeagatik, goserik ez izateagatik, dutxa goxo bero bat hartu ahal izateagatik, kantatzeko gogo izateagatik, eguzki hartu ahal izateagatik, eta hauek dira nire gaur egungo egunerokoan ezinbestekoak. Eta gaur egun ez dit lotxarik ematen esateak adibidez, zoriontsu nezela, zelen lotxa ematen zidan. Eta ez da zoriontsu lanare bidez lortu ditudan gauza materialengatik, etxearengatik, bidea aktualizateagatik, ez. Zoriontsu naiz nire pentsatzeko era aldatu dudalako eta nire emozioak kudeatzen ikasi dudalako. Zeren zoriontasuna ez dizu kanpoko ezerk ematen, barruan daukagu, gogoan izan, conocimiento no es sabiduría, ezagutza izatea ez da jakitea. Goazen.